Gaur, sestaon elkartu gara, labe garaia zenaren aurrean, ehun industrialaren eraldaketa ekosoziala langile klaseak gidatu behar duela defendatzeko. Izan ere, krisi ekosozialak planifikazio ekosoziala eskatzen du, baina planifikazioa egiteko bi aukera daude. Prozesua langile klaseak planifikatu eta gidatuz gero, lanpostu berriak zor daitezke. Lanaldiaren murrizketaren bidez, lana banatu. Eta zerbitzu publikoen edapenaren bidez, bizi baldintzak hobetu. Prozesua multinazional, inbertsio funts eta enpresa pribatuen esku utziz gero ordea, industriaren deskarbonizazioa, enplegu galeraren, prekarietatearen eta industria ehunaren desegitearen sinonimo izango da. Horregatik, langileok gidatutako planifikazioa aldarrikatzen dugu. Bestalde, industria politiko eraginkor bat exigitzen diegu instituzioei. Jasangarriak ez diren jarduerak berriengatikan ordezkatuko dituena. Eta ezinezkoa denean, langile horiek beste eremu batean enplegatzea bermatuko duena. Zentzu horretan, instituzioei hiru eskaera egiten dizkiegu. Industria epe laburrean gertatuko diren eraldaketak planifikatzea eta industriaren birmoldaketako plana egitea. Esku hartze publikoa indartzea eta funts publikoak trantsizio ekosozialera bideratzea. Eta azkenik, prozesu honetan langileen parte hartzea bermatzea. Horretarako, sektore edo eskualde mailan trantsizio batzorde ekosozialak sortzea proposatzen dugu. Interes pribatuen gainetik Euskal Herriko industria defenda dezagun. Industria eraldatuz, etorkizunari heldu!